zer dio? La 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 la. Zerrekin jote duzu ergela, inkatu esnatu duzu horrela. Honen zain nintzen aspalditik hau eraman ezkero kandik musu emango dit. Ez zaitez izan hartaburua, utzi behingoz banana madarikatua. Zergatik ezkatu nik ez dut egin bekatu nahi nuke lasai urte hurrena ospatu. Madarikazioak uartearen suntxipenak harriko du eta banana guztiak desagertu egingo dira. Bananak desagertu? Urrezko banana sorgindua, urrezko banana sorgindua, urrezko banana sorgindua, urrezko banana sorgindua. Izan duzu lertzen babalore horre.